2023rako Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu proiektuak 14.000 milioi euroren langa gaindituko du. Lehendakaritzan ari dira ordu honetan, Bingen Zupiria Jaurlaritzaren bozeramailea eta Pedro Azpiazu ekonomia sailburua aurrekontu proiektua aurkezten. Lehendakariaren hitzetan aurrekontua ausarta eta antiziklikoa izango da eta 4 eurotik 3 gastu sozialera bideratuko dira, osasunera, hezkuntzara eta gizarte babesera. Urtezel bati aurre egiteko moduko aurrekontuak dira lehendakariaren hitzetan. Okerrena iristear dagoen arren, Euskadin moteltzerik ez dutela espero gaineratu du lehendakariak. El proyecto de presupuestos para el año que viene supone un nuevo paso para consolidar las bases económicas y sociales que nos permitirán afrontar un año muy difícil. Será un presupuesto que superará por primera vez los 14.000 millones de euros. Será valiente y anticíclico. Por una parte, mantenemos la prioridad social, destinando más de 3 de cada 4 euros a los servicios esenciales de salud, educación y protección social. Vamos a primar además la respuesta al reto demográfico y el impulso de la estrategia de emancipación juvenil. Por otra parte, vamos a seguir apoyando la reactivación económica y la generación de oportunidades de empleo. Kaixo guztioi eguerdion ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urriak 25 ditu gaur, asteartea da, eta gaur bezalako egun batean duela 43 urte onartu zen Gernikako estatutua erreferendumean. Lau hamarkaden ostean, oraindik ez da transferentzien eskualdatze osoa bete. 43. urte urrenaren bezperan, Iñigo Urkullu lehendakariak estatutua guztiz gauzatu gabe dagoela deituratu du, eta berriro ere eskatu du batzorde iraunkor bat sortzea, eman gabe dauden eskumenak aztertzeko xedez. Eta esan du Espainiako presidente Pedro Sánchezek ez diola oraindik erantzun eskaera hori egiteko bidalitako eskutitzari. Hortaz, gaurkoz, trenen eskualdaketa era bat izteko, aldebiko lantaldeen egin beharra abiarazteko eta batzorde iraunkorra eratzeko eskaerak ez dira bete. Are gehiago, lehendakaria naizen aldetik, herri honen borondatearen ordezkaria naizen aldetik. Ez dut ez da kortesia asko erantzunik jaso Espainiako presidentearen partetik. Hori da testu ingurua. Gai honi lotuta Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak esan du autogobernua osatu eta sakondu egin nahi dutela, baina estatuarekin borrokarik egin gabe, hala adierazi zuen atzokoan. Sozialistok euskal autogobernua osatu eta sakondu nahi dugu, baina ez erakunde komunen aurka borrokatuz, baizik eta Euskadin gizarte anitza batera eraikiz. Egunon guztioi. Gaurkoan gurean izango dugu Unai Urruzuno Euskal Herria Bilduko mahai politikoko arduraduna, elkarrizketatu nagusi giza 12 aurrera, eta horri buruz ere galdetuko diogu, estatutuari buruz, eta baita ere aurrekontu proiektuaren inguruan. Eguneko beste arreta puntu bat da, Bizkaiko azken 3 hamarkadetako suterik handiena. Horixe, hain zuzen ere, 500 hektareatik gora erre ditu. Egonkortasuna eta egonkortuta eta kontrolatuta dago, Enkarterriko sute hori, baina ez dute erabat itzali eta haize boladak gogortu egingo dira eguerditik aurrera eta baliteke Balmaserako sutea berpiztea. Sí.
Vale, podemos con él. Txantxarekin honetan elkarlanean dabiltzan kidego guztiak jotake dabiltza, arrazoiak zergatiak eta bilatzen eta egon daitezkeen pista guztiak arakatzen eta kontrastatzen. Beraz, oraindik ez dugu horri buruz ezera aurreratuko, goizegia delako. Gai saltatuta, pantaialdia egitasmo antolatu du Pantaiak Euskaraz plataformak. Euskarak ikus-entzunezkoetan duen presentzia urriaren egoera aldarazteko beharra ikusita. Euskaraldiaren testu ingurua baliatu du horretarako, Euskararen erabileraren aldeko ariketa sozialaren aurreko egunetan izango da hori azaroaren 11tik 18 hain zuzen, eta euskarazko edukien kontsumoa areagotzea izango du helburuetako bat. Pantaiak Euskaraz! Pantaiak Euskaraz! Pantaiak! Izan ere, urtean zeharreko zinema emanaldien 1% soilik da euskaraz Euskal Herriko zinemetan, streaming plataformetan euskararen presentzia ez da 0,1%era iristen. Pantaiak Euskaraz! Pantaiak Euskaraz! Pantaiak Euskaraz! Pantaiak Euskaraz! Ipar Euskal Herriko AEKak salatu du helduen euskalduntzeko erakunde publikoek ematen dituzten laguntza eskasak langileen lantzariekin konpentsatzera behartuak direla. Euskal Konfederazioak dio Euskararen erakunde publikoaren aurrekontuak orain halako bi izan beharko duela. Gaur nahi izan dugu gure egoera plazaratu, arazoa da gaur egun AEKako langileak prekaritate handian bizi direla eta hori ditxigirela muga batera eta nahi izan dugu plazaratu gure egoera. Orduan, hau nundik etortzen da, nahi baduzu hizkuntz politikak laguntzen dituelarik erakundeak laguntzen alditu helduen euskalduntzean laguntzen alditu bi aldetan. Ikasleak lagunduz eta beste bada egitura laguntzea. Zenbakiak gardentasun osoz aurkezten ditugulako eta uztailean ere hala egin genuen, argazki garbi bat erakutsi genien, eta beraz gure egoera ulertzen dute, kontua da beraiek kutxak utxak dituztela, beraiek EIEPek jasotzen duen dirua, gero hori berbanatua da Ipar Euskal Herriko egituretan, eta orduan ez dute diru gehigarririk hor, eta hori da gure hor pareta baten kontra gira, zeren gu defizitarioa izanen gira hemendik aintzinera, eta hor baliabideak behar ditugu, erran bezala guk doakotasuna aldarrikatzen dugu, eta hortarako instituzio publikoen aldetik diru laguntzak behar ditugu, beraz gure kasuan peri diru gehiago eskatuko.
Baipatu bezala alarma gorria piztu du Ipar Euskal Herriko AEKak, azaldu duten ez egiturak irauten du AEKako langileek prekarietatean lan egiten dutelako, eta horri buruz hitz egiteko pantaiaren beste alden bat egingo dugu Intz Soliderekin, Ipar Euskal Herriko AEKako koordinatzailea da bera. Eguerdion, Intz. Eguerdion denei. Bueno, zuen lehentasunetako bat da euskaraz ikasi ahal izatea doainik, ezta? Horretarako baldintzak bermatzen dira iparraldean? Erran behar da, urten 1600 bat ikasle izan ditugula euskala ikasteko, formula desberdinetan, baina eskoletan ikastaldiak eta bar. Eta joan den korrikan Donibane Garaziko adierazpena egin genuen, euskara ikasteko doakotasuna aldarrikatu genuen, eta AEKak planteatzen du euskara ikastea eskubide bat dela, eta eskubidea denez ez dela hori erosten, herritar guztien eskura dagoela, eta horregatik gaur egun ez da hori kasua ikasleek kurtsoa pagatu behar izaten dute, ahal dugun prezio apalenean egiten saiatzen gera, 2 euroan saldu edo ematen dugu kurtso ordua, baina tarifa horietara heltzeko sakrifizioa AEKak eta irakasleek egiten behar izaten dute edo langileek, eta guk eskatzen duguna da beka sistema bat martxan ezartzea, doainik izan dadin kurtsoa ikasleentzat, eta guk edo AEKako langileok baldintza duinetan lan egin dezagun. Testu inguru horretan, zenolakoa da, iparraldeko AEKako egoera ekonomikoa? Erran behar da, hitz labur batean, Ipar Euskal Herrian AEKan baliabide eskasian girela, horregatik egin dugu adierazpena, jendeari jakinarazteko eta erakunde publikoari jakinarazteko zertan gauden. Azken urteetan erran behar da, langileen sariak izoztuak izan ditugula, legeak behartzen gaituen minimoak segurtatu ahal izan ditugu bakarrik, eta gaur egun jasangaitza bilakatu da egoera hau, bai langileentzat, baita AEK egiturarentzat ere. Langileak prekaritatean mantentzeak bere ondorioak ditu, langileen bizi baldintzetan, langileak egonkortzeko momentuan, eta baita ere langileak kontratatzeko orduan. Beraz, aipatu duzun bezala, alarma gorria piztu nahi izan dugu. Nolako aldea dago Euskal Herriko AEKarekin konparatuta eta euskaraz ikasteko aukerekin alderatuta? Hegoaldean bi laguntza mota dituzte euskara ikasteko laguntzak emateko, alde batetik ikasleari edo publiko zalabalari eskaintzen zaion beka sistema bat badute, eta baditu hobekuntzak oraindik badira egiteko arlo hortan, baina alde batetik beka sistema hori dute, eta gero bestetik AEK bezalako egiturei funtzionamendurako ematen zaien diru laguntza bat ere ematen da. Hori jardueraren araberakoa da, hori da, erran nahi dugu horrekin, ematen dugun kurso orduen arabera, kopuru horren arabera diru laguntza bat jasotzen duela egiturak. Iparraldean aldiz, ez dugu halakorik, ikasteko bekarik ez dugu, edo oso mugatuak dira, eta guk nahi eskatzen duguna da hori publiko zabalari zabaldua izatea. Eta gero bestaldetik egiturari ere ematen zaion laguntza gure AEKaren kasuan azken 3 urteetan diru laguntza bera izan dugu. Beraz, gure jarduerak gora egiten duen heinean, ikasle kopurua igotzen doa, eta langileak ere, langile kopuruak ere gora egin du, beraz, diru laguntza hori nolabait apaldu egin zaigu, eta orduan guk eskatzen duguna da, jardueraren araberako diru laguntza bat izatea. Hori beraz eskaera, argia, iparraldeko AEKako kidek egin dutena. Intz Soliden, eskerrik asko gurean izateagatik. Mila esker zueri. Eta Gipuzkoara goaz, Foru Aldundiak ene batean pantaila akustikoak jartzeko lanak hasiko dituelako Tolosan. Pantailak Gasteizeko noranzkoan jarriko dira ene bat errepidean, eta datorren urteko apirilean bukatuta egotea aurreikusten da. Gipuzkoako Foru Aldundiak aste honetan hasiko ditu Tolosan ene bat errepidean pantaila akustikoak jartzeko lanak. Babesak Gasteizko noranzkoan jarriko dira, herrikide ikastetxaren parean hasi, aurrez jarrita dauden pantaila jarraipen emanez eta Lizartzara doan G2 lotuneko estrukturan bukatuz.
Era berean ukitutako tarte osoan dagoen euste sistema ordezkatuko da, indarrean dagoen araudira egokitzeko. 1,5 aurrekontua eta 7 hilabeteko esekuzio epea du obrak. Datorren urteko apirila bukatuta egotea aurreikusten dute. N1 errepideak trafiko handia du eta eguneko batez besteko intentsitatea 57.000 ibilgailutik gorakoa da. Gainera, hainbat herriren ondotik doan bide bat izanik, kutsadura akustikoa eragiten duela adierazi du bide azpiegituretako Aintzane Oiarbide diputatuak. Ildo horretan N1 ezarriko dituzten pantaila akustikoek Tolosak bere egoera akustikoa hobetza ahalbidetuko du. Eta Gipuzkoan bertan, Zubietako erraustegiarekin lotuta, Gipuzkoako fiskaltzak guardiako epaitegiari eskatu dio iker dezala Lakuako gobernuko ingurumeneko ikuskatzaile baten jarduna, erraustegitik ibaira likido arriskutsuak jariatzen dituen tutu bat eraikitzeko baimenik eman ote den jakiteko. Guraso elkarteak jarri du salaketa eta taldeko kidea da Joseba Belaustegi. Pantailaren bestaldean agurtuko dugu. Eguerdion, Joseba? Eguerdion. Berria egunkariak jaso zituen, argazki eta agiri batzuk, non erraustegiko langile anonimo baten partetik hain zuzen ere, eta erakusten zen hain zuzen ere, hodi bat egon badagoela, likidoak izurtzen dituena ibaira, eta azken kutsatzen jatorrian egon daitekena ere. Zuek, tutu hori erraustegitik datorrela ziurtzat ematen duzue? Pizkat nabardura bat egin beharko litzateke, tutu hainbat dago hor instalazioetan. Azken finean bi daude. Alde batetikan lur azpiko urak jasotzen dituen tuto bat juten da errekara. Baino erraustetikan filtrazioa edo ur galera bat dago. Beste tutu bat, eta hori da argazkian agertzen dana, hori existitzen da argazkiak oso ondo erakusten dulako, baina baita ere GHK berak ziurtatu dulako bere azken komunikatuan hola dala. Tutu honek hartzen dituen urak dia labearen gazak eramaten ditun konduktotikan, eta hor ura sortzen da, sortu beharretzan ura. Ura horrek errautsak jasotzen ditu, errautza horiek metal astunak eta dioksina dituzte, eta ur hori botatzen dute beraien ur sare orokorrera. Berez, itxita dagoen sare bat. Zer gertatzen da, argi dago ur sare horrek galerak ditula, eta filtratzen nahi da erraustein azpiko lurretan. Eta azken finean lurrazpiko urak kutsatzen ari dira, baita ere errekara dijoan tutu horrek eramaten ditu errekara. Egoera honetan aipatu duzu, ezta? Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak aipatu duela tutu bat egon badagoela, baina esan duela kondentsazio tutu bat dela, eta ez duela likido izuri horiekin zer ikusirik. Ez dakitzen nola zer ondorioztatzen duzuen esandakoaz? Komunikatuak berak ondo irakurrita titularratikan aparte, onartzen ditu salaketa guztiak. Onartzen du tutu hori hor dagola, tutu hori ez dago baimenduta, ez du esaten baimenduta dagonik, eta hori da salaketa. Baimenik ezin du eduki, zeren dioksinak botatzen ditu ur sare batera, non olako hondakin toksikorik ezin da egon, ez? Orduan, ale batetik daukagu, hori hor ezin dela egon, eta onartzen dute hor dagoela. Bestaletik daukagu, txosten ofizialetan agertzen den ikerketetan, lurrazpiko uretan dioksinak agertu egin diela, baina ez neurri apal batean, baizik eta eskandalagarri batean. Normatiba bat dago urena, Holandarakoa, Europa osorako, eta hor oso larria jotzen den kutsadura maila 6 aldiz handiagoa aurkitu dute beraie berak, administrazioak, erraustegiaren lurrazpiko uretan. Aipatu dugu salaketaren ondotik ikerketa abiatu daitekeela, era berean aipatu duzu edo eskatu duzu erraustegiaren jarduna geldiaraztea. Zein bide ikusten diozue ikerketa honi? Zer uste duzue gertatuko dela? Hasteko guk salaketa jarri genuen eta dokumentu guztiak fiskaltzaren aurrean aurkeztu genitun, ingurumen espezialitateko fiskalaren aurrean, eta honek aztertu ondoren beak erabaki du epaitegiari salatzea. Behin salaketa judiziala abiatzen danean, guk espero duguna da argitzea ea ziurtatzen dan guk salatzen duguna, eta hau da ingurumen saileko ikuskaritzak ez ikustearena egin duela,
nahi dugu argitu nork agindu du hola egitea, hola egin baldin bada, eta nahi dugu argitu azken erantzunkizunak penalak kasu honetan. Joseba Belaustegi, Gurasoze plataformatik eskerrik asko salpen guztiak emateagatik eta ikusiko dugu ea zen norabide hartzen duen gaiak. Eskerrik asko. Zuei. Eta ingurumenari lotuta, Bizkaiko golkoa irtererik gabeko kale zuloa da mikroplastikoentzat. Hori ondorioztatu du Asti Zentro Teknologikoaren ikerketa batek. Udane Arbeo. Plastikoak beste itsaso zaborren artean Europar Batasunak eta beste erakunde batzuek ozeanoentzako mehatxu nagusitza jotzen dituzte. Ez bakarrik ingurumenan duten eraginagatik, baita kostaldeko eskualdetan izan dezaketen eragin ekonomiko negatiboagatik ere. Kalkuluen arabera 10 milioi tona hondakin itsasoratzen dira urtero. Asti Zentro Teknologikoa 4 urtez aritu da Bizkaiko golkoko itsas zaborren banaketa espaziala definitzen, eta hainbat arlotan ikertu du. Hala nola mikroplastikoen analisian, ibai ingurunen azterketan, hondakin flotatzaileetan, hondakinen ekoizpenen sektoreka, biodegradazio prozesuetan eta akuikulturan eta arrantzan. Ikerketa horren emaitzek erakusten dute Bizkaiko golkoa mikroplastikoentzako irterari gabeko kale itsua dela. Ildo horretan aztertutako laginetan dagoen plastiko kopuraren 93% mikroplastikoak dira, 7% mesoplastikoak eta 1% makroplastikoak. Gainera datuen arabera Pirinioetatik iparraldera dauden Euskal Herriko uretan plastiko gehiago dago, mendikatearen hegoaldeko kostaldean daudenak baino 5 aldiz gehiago. Ikerketa honek erakusten du Bizkaiko golkoko hego-ekialdeko kostaldeko urak plastikoak batzeko puntu beroa dela, eta Mediterraneo itsasoko edo zaborra gehitzeko beste eremu batzuetako mailaren antzekoak dituela, Oiane Kabezas Aztiko itsazaborretan adituak ondorioztatu duenez. Ondorio horietara heltzeko Aztiko zientzialariak gidatu dute ikerketa, eta Kadizeko itsas ikerketako Unibertsitate Institutuko eta Sienako Unibertsitateko espezialisten laguntzere izan dute. Life Lema eta Jeriko S3 proiektu Europarre finantzatu dute proiektua, eta Eusko Jaurlaritzak kofinantzatu du. Eta aldi berean ikerketa berria bultzatu ditu gizarte ikertzen eta sentsibilizatzen jarraitzeko. Eta nazioartean, Frantziako gobernuaren aurkako 2 zentsura mozioak ez dira aurreratea Asanblada Nazionalean. Macronek aurrekontuak dekretu bidez onartu eta gero. Zentsura mozioak protesta egiteko modu bat izan dira atzokoan, oposizioarentzat. Frantziako gobernuak ez duelako aurrekontuen lege proiektua ganberan aurkeztu beharko. Aurrekontuen lege proiektua hain zuzen, Asanblada Nazionalean aurkeztuko balu, ganberaren gehiengoak haren alde egin beharko luke. Elisabeth Borne ministroaren arabera, oposizioaren jarrerak behartu egin du gobernua Konstituzioaren 49.3 artikulua erabiltzera. Eta Boris Johnsonen ekonomia ministro hori, Rishi Sunak izango da Erresuma Batuko lehen ministroa. Alderdi kontserbadorearen barruko lasterketan aurkari nagusien babesa lortu du Sunakek, Liz Trussen lekukoa hartuko duena. Erresuma Batuak azkeneko 4 hilabeteotan edukiko duen 3. lehen ministroa izango da. Boris Johnsonek uztailean eman zuen dimisioa eta Trussek aurreko ostegunean. Are gehiago azken 6 urteotan Toriek izango duten 5. gobernuburua da. 52 urte ditu eta 1812 geroztik Erresuma Batuan izan duen lehen ministro gazteena izango da, baita asiar jatorriko aurrenekoa ere. Erresuma Batuko pertsonarik aberatzenetako bat ere bada, markatu. Eta Brasilen Lula da Silvaren hauteskundeen lehen itzulian Jair Bolsonarori gailendu zitzaion ere, igandeko 2. itzulian baieztatu beharko da bere garaipena. Lehen itzuliko emaitzak aurreikuspenak baino estuagoak izan ziren. Beros Atrustegi eguerdion, zerk baldintzatu dezake balantza Lularen edo Bolsonaroren alde egiteko? Azalaren koloreak, generoak, klase sozialak eta adinak argi baldintzatzen omen du brasilarreen botoa, Datafola ikerketa institutu independenteak adierazi duenez. Beltzek, pobrek, emakumeek eta gazteek Lularen alde egiteko joera erakutsi dute, batez ere boterean zegoenan egin zuen apustu sozialagatik, bai, etxebizitzari, elektrizitateari, ikasketa beken sistemari dagokienez. Aitzitik, 60 urteetik gorakoek, gizonek eta txuriek Bolsonaroren alde egin zuten lehen itzulian.
Claudio Couto politologoak uste du, pobreen aurrean, estatusa galtzearen beldurrak eraman dituela aukera hau hartzera besteak beste. Kanpainan zehar gainera egindako inkesten arabera, Bolsonaroren hautesle gehienak herriaren armatzearen alde agertu ziren eta gehienek zioten euren egoera ekonomikoak hobera egin zuela azken hilabete. Lularen hautesleek aldiz kontrakoa adierazi zuten. Lehenengo bueltaren ondoren mahai gainera atera dituzte, kanpainan atera zituzten hainbat proposamen edo helburu. Bolsonarok Brasil laguntza proiektuari indarra eman nahi diola adierazi du, familia txiroenei laguntza eskaintzen dien proiektua dena. Eta Brasiletik Haitira goaz, herritarrak kalera atera direlako krisi humanitarioaren erdian, Nazio Batuen erakundeak proposatutako eskuhartze armatuaren aurka zein da egoera bero. Horrekin batera, Ariel Henry, lehen ministroaren dimisioa eskatzen dute. Bera izan baitzen nazioarteko indarren eskuhartzea armatua eskatu zuena. Egoera orokorrean oso konplexua da, ez da gaurkoa, urtez urte elikatu da, eta testuingurua zertxoait gehiago ulertzeko datu batzuk jarriko ditugu mahai gainean. Biztanleen 40% gosete arrisku egoeran bizi da, eta horietako 20.000 egoera katastrofikoan, Nazio Batuen elikagaien munduko programaren arabera. Bestetik, pandillak ditugu. Joan den aste honetan, egun bakarrean, 15 pertsona hil ziren pandillen arteko liskarretan. Gainera, inguruko herritarren egunerokoa bustitzen duen egoera da honakoa. Irailean, Puerto Principeko petrolera blokeatu zuten G9 talde armatuko kideek. Gertaera honek inaundi batean herrialdearen blokeo orokorra ekarri du. Eta gainera, egoerak bultzatuta, munduko bankuak Irlan zuen bulego bakarra ixtea erabaki du. Testuinguru honetan, nazioarteko eskuhartze militarra eskatu du lehen ministroak, eta herritarrek ez dute begionez ikusi eta kalera atera dira. Herritarren ustez, eskuhartzea onartzen badute, nazioarteko indarrek herrialdea okupatuko dute, eta ondorioz eskuhartzeak ez du bakerik ekarriko. Eta Kolonbian koka landaren laborantza ehuneko 43 handitu da, azken urtean Nazio Batuen erakundearen txosten berri baten arabera. Kolonbiako nekazari askok koka landatzea beste aukerarik ez du, biziran ahal izateko, eta bake akordiotako helburutako bat zen hori hain zuzen ere, egoera horri irtenbide bat ematea, landaketa horiek ordezkatuta. Zeren isla dira, azken datu hauek, Bero Satrustegi? Hitz gutxitan, koka landaren laborantza kentzen zutenek laguntza ekonomikoa jasoko zutela adierazi zen. Abeltzantza zen gobernuak eskaintzen zuen irtenbideetako bat, baina hori ere ez da guztiz posible, fokua deforestazioan jarri zelako eta abeltzantzarekin arazoa areagotuko delakoan daudelako. France 24 komunikabideak gaiari heldu eta Pablo Peña kokaleroarekin hitz egin du. Honek zenbakitan argi asko adierazi du. 10 kideko familia bat aurrera ateratzeko, koka 2 hektareatan landatuta nahikoa diru ateratzen dela adierazi du, eta abeltzantzarekin ordea 10 kideko familia bat aurrera ateratzeko 200 hektarea beharko liratekeela. Egia da, Gustavo Petrok, Kolonbiako presidenteak 2 hilabete eskas daramatzala boterean, eta nekazarien ahotsa entzuteko asmoa adierazi zuela. Hala ere, laborariek pairatu dutena aditzea, ulertzea, eta bi aldeen artean egoera aldatzeko akordio batera iristea benetako erronka izanen da. Eta gurera itzuliko gara, kulturaren eskutik, bertso txapelketa nagusiak aurrera jarraitzen duelako eta larun batean hasiko delako final aurrekoen lehen itzulia. Donibane Garazin izango da. Informazio horrekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan gurean izango dugu Unai Urruzuno, EH Bilduko mahai politikoko arduraduna. Orain arte.
2019 urtean Gasteizko emakumeen etxea jaio zen jabetze feminista individuala eta kolektiboa bultzatzeko gunea da. Hainbat proiektu eta ekimen feminista biltzen ditu eta urtero egitarau zabala eskaintzen die herritarrei. Aurten gainera beste aurrera pauso bat eman du eta emakumeen etxeko logotipoa berritu du. Irudi berri honekin gune feminista inklusiboa eta irekia dela islatu nahi du. Erramintza desberdinen bitartez, programazio eta espazio desberdinen bitartez, sareak jostea jabetze feminista hori laguntzeko. Erreferentea izan nahi du proiektuak ekimen feministentzat edo hiriko emakume eta kolektibo feministentzat, baina oraindik ere lanean dihardugu eta poliki helburuetako bat ere hori da. Gasteizko emakumeen etxea 3 taldetan banatu dezakegu. Zerbitzu eta baliabideak, bertan aurki ditzakegu almanake morea, kanbalatze feminista edota ikerketa feministen erakusleioa besteak beste. Topaguneak berriz etxegunea, solasaldi feministak eta amen artean biltzen ditu. Eta azkenik jabetze feministarako eskola ere Gasteizko emakumeen etxean aurki dezakegu. Se da orientación, asesoramiento y se informa un poco sobre derechos laborales de las trabajadoras del hogar y también hay una parte de asesoramiento en extranjería, ¿vale? Sobre todo porque vienen muchas mujeres que igual están cerca ya de los 3 años para poder regularizar su situación. Y hacemos algunas actividades como talleres también grupales de empoderamiento en el que hablamos, por ejemplo, del derecho a paro que se acaba de aprobar recientemente o cómo hacer nóminas o bueno, pues este tipo de cuestiones que son importantes para las trabajadoras de hogar y de cuidados. Otra forma de mirar la violencia sexual en la infancia, otra forma me refiero más allá de la lectura de víctima-victimario que estamos acostumbradas, ¿no? Sino pues a algo un poco más amplio. Tiene factores que están alrededor pululando, como por ejemplo qué significa pues, qué papel hacen las criaturas a nivel social, etcétera, ¿no? Es el intento de salir o de explicar cómo salir un poco del rol de víctima, siempre pues encontrando, yo no digo hay que salir del rol de víctima, no, sino encontrando un equilibrio. 25 emakume bolondresek lan egiten dutela hemen, bakotxa hilabetean behin etortzen gara, 2 orenez ematen dugu zerbitzua, eta 1600 librutik gora ditugu hemen, emakumeen esku, eta gizonen bat ere, nahi balin badu, baina bereziki emakumeei zuzendutako liburutegia da, eta liburutegi feminista. Ekimen eta ekintza hauekin guztiekin feminismoa sustatzea eta erreferente bihurtzea zenbait kolektiborentzat da Gasteizko emakumeen etxeko helburua eta zabalik dago edozein pertsonarentzat. Egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu. Horretarako gaurkoan gurean dugu Unai Urruzuno, EH Bilduko mahai politikoko bozeramailea. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion. Bueno, gaurko eguna, duela 53 urte, onartu zen erreferendumean Gernikako estatutua, eta oraindik ere guztiz osorik betetzeke dago. Zein puntutan dago burujabetza? Erantzuten dio, egin batean behintzat galdera horri. Orain dela 53 urte galdeketa adostu eta paktatu bat, egon zen hori, batez azpimarratzen dut, halakoetan, eztabaidetan eta beti ateratzen delako, referendum paktatua, eta orain dela 53 urte, hemen referendum paktatu bat egon zen, eta 53 urte geroago, Espainiar estatuak ez du bete, horrek usten du burujabetza oraindik ere dagoela herri honetan behintzat, erabat mutilatua eta erabat estatu, kasu honetan, Espainiaren estatu antidemokratiko baten eskuetan eta euskaldunei jarraitzen zaigula, hori botere politiko hori, burujabetza hori ukatzen. Eta beste alde batetik, esango nuke, momentuz burujabetzarako prozesu bat
martxan jartzeko zailtasunekin edo hainbat eragozpenekin ere aurkitu gaitezkeela, baina aldiz bai ikusten dut ere, eta guk horrela ikusten dugu, Europa mailan etorriko direla ez oso denbora luzean halako prozesu batzuk, bai Eskozian, bai Irlandan segurazki, Katalunian ere, gu konbentzitu da gaude goiz edo berandu berriro ere emango dela, eta nik uste dut Euskaldunok zentzu horretan badaukagula gure buruari galdera bat egin beharra, eta da, Europan zabaltzen denean berriro ere eztabaida hori zabalduko den bezala, Euskaldunok non egon nahi dugu, eta EH Bilduk, behin egingo du ahalegin berezia gu ere borroka horren edo egitasmo horien lehen lerroan Euskal Herria kokatzeko ahaleginak ere egingo ditugu. Gernikako estatutuaren urte hurrenaren testuinguru honetan, entzun dugu Inigo Urkullu lehendakaria, botere judizial propio baten alde eginez, uste duzu proposamen horrek bidea egin dezakela? Gehiengoak badaude horretarako, eta nik gogoratu nahiko nuke horren arira kontu bat, eta da aurreko legealdian, ez orain dela ez dakiz zenbat urte, aurreko legealdian, 2018an justuki, Eusko Legebiltzarrean, autogobernu ponentziaren testuinguru horretan, Euskal Herria Bilduk berak botere judizial propio baten edo Euskal Botere Judizialaren proposamena horre sartu genuela eta azkenean boto partikular gisa erregistratu behar izan genuela inolako aliaturik edo inolako adostasunik beste taldeekin lortu ez genuelako eta PP-ren posizioak badakizkigu zeintzuk diren, PSOE-renak ere badakizkigu zeintzuk diren, Podemos hor errekaren erdialdean ez batera ez bestera, baina EAJ izan zen horri esesko borobila eman zionetako bat. Orduan, egingarria da, EAJak baldin eta hitzetatik haratago borondaterik baldin badu horretan urratsak egiteko, esan bezala gehiengoak badaude horretarako. EAJak eta testuinguru honetan ere, ildo honetatik ere, uste duzu EH Bildurekin batera 2008an adostutako edo bultzatutako estatus berriaren proiektua baztertu duela guztiz? Bai, 2018tik 2022ra egondako tarte horrek zerbait erakusten baldin badu, hor badago errenuntzia bat EAJaren aldetik, hori argia da, hori objektiboa dela esan genezake. Orduan, momentu honetan hori zertara datorren, ikusteke geratuko da, baina nik esango nuke momentuz behintzat EAJak ez daukagala inolako borondaterik bide horretan ekiteko. Urkulluk esaten duelako eskubidea badagoelako, estatu hori berrikusteko eta erabakitzeko, baina patata beroa nolabait beste hori pasatzen dizuete, zuzen ere talde parlamentarioen esku utzi nahi du eztabaida hori. Baina Urkullu talde parlamentarioko kide da. Urkulluk berak parlamentuan boskatu egiten du, eta guk EAJarekin geneukan akordio bat, eta EAJ bera talde parlamentarioa bera izan zen horretan atzera egin zuena. Alegia, zabaldu genezake berriro ere eztabaida prozesu bat legebiltzarrean, baina nik uste dut 2018an edo aurreko legealdian egindako ibilbide bat, nolabaiteko seinale batekin, errepide moztua, seinale horrekin aurkitu zela, eta nik uste dut berriro ere ekin behar baldin bazaio horri, baina aurretiaz landutako beste adostasun batzuen baitan ekin beharko zaiola. Orain, alderdien posizioak nik uste dut argiak direla zentzu horretan, eta EAJarena ere argia da, EAJak errenuntzia bat egin du, badauka gobernu bat Partidu Sozialistarekin, Partidu Sozialistak berak askotan esaten du bera dela nolabaiteko bermea EAJak bide horri ekin ez diezaion, eta zentzu batean aitortu behar zaio hala dela. Gero beste alde batetik, EAJak berak ere, da bermea Alderdi Sozialistak eskerreko politikarik ez egiteko. Orduan da gobernu bat ez eskerrekoa, ez
abertzalea edo soberanista, ez? Partido Sozialista edo PSE aipatu duzula, autogobernuaren urte hurrenean Anduezak nabarmendu nahi izan duena da, autogobernua ez dela trukerako txanpon bat. Uste duzu Sánchezek ere hori sebera pentsatzen duela? Baina Anduezaren posizioak dira inposatzaileak eta erabat antidemokratikoak. Esan bezala, hasieran esan dugun bezala. Orain dela 43 urte hemen egon zen galdeketa bat. Eta jendeak horren aldeko botua eman zuen gehiengoz. Eta 43 urtetan hori bete ez baldin bada, da Espainiar estatua delako antidemokratikoa, eta horren baitan inolako arduradunik baldin badago, alderdi sozialista da arduradun handienetariko bat edo handiena ez baldin bada, ez? Orduan, posizio horiek, erakusten dute talantea, nolako talantearekin ari garen aurkitzen, eta nolabait marraztu egiten dute ere aurrerantzean, zentzu horretan, urratsik emango baldin badugu, aurkitu beharko diren maioriak, gehiengoak, ez peskiza horien baitan etorri beharko direla, alegia, halako posizioak mantatzen dituztenekin oso zail izango dela ere akordiotara heltzea. Gaurkoan ere, aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak 2023 urterako aurrekontuak, 14.000 milioi baino gehiagoko inbertsioa jasotzen dituztenak, elkarrizketarik izan alda horiek aurkeztu baino den? Ez da elkarrizketarik egon, eta gaur ja behin aurkeztu eta gero ikusiko dugu ze aukera zabaltzen den zentzu horretan, baina guk uste dugu importante izaten dela aurrekontua bera aurkeztu aurretik. Adierazle izaten delako ere gobernuak berak zenbaterainoko disposizio izan dezakeen gerora akordioetara heltzeko. Orain arte, kontaktu bat edo besteren gainetik, dei bat edo besteren gainetik negoziatzeko edo hitz egiteko espazio horik ez da antolatu. Eta berriro diot, aurrerantzean ikusiko dugu zein den gobernu honen borondatea, talantea edo. Aurrekontuak bezalako gai garrantzitsu bate bezalakoan, esaterako lehendakariak herri ituntzate hartu zuena, horrelako eztabaidarik ez bada egon, zer espero daiteke bestelako herri itunez? Hori da. Guk herri itunetaz hitz egiten denean ere, eta guk ere hori estatu paktuak, herri akordioak, askotan aipatu izan ditugu, guk geuk, aurrekontu baten aprobazioa ez du herri ituntzat jotzen ere. Guk uste dugu momentu honetan mahai gainean badaudela askozaz ere erronka handiagoak direnak, gizarteari bete-betean eragiten dizkiotenak, batzuk krisi zibilizatorio gisa izendatzen ari dira bizi dugun testu ingurua, eta krisi zibilizatorio hori eragiten duten erronkak daude mahai gainean. Orduan gu bizka bat, estatu paktuak, estatu itunak esaten ditugunean bizka bat horretaz ari gara. Guretzat aurrekontu baten aprobazioa ez dugu herri itun gisa kokatzen. Hori bai, beste kontu bada, eta horretan ados egon gaitezke, alegia bestelako esparruetan herri itunak egiteko adostasuna baldin badugu, gero, logikoa da ere, herri itun horiek aurrera ateratzeko nolabaiteko estabilitate finanziarioa galdetzea, nolabaiteko estabilitate finanziario ekonomikoa eskatzea, eta zentzu horretan, aurrekontuen inguruko gaineko akordio bat egotea ere. Hori beste kontua da, baina guk geuk bere horretan aurrekontuen aprobazio bat ez dugu herri ituntzat jotzen, are gutxiago gehiengo osoz osatua dagoen gobernu batetan eta aurrekontuak inolako arriskurik ez daukanean aprobatua ez izateko. Zerga politikan bestalde ez da aldaketarik espero, ez da aldaketarik aurreikusten, betorik alda Eusko Jaurlaritzan gai honen gainean? Bai, betoa edo badago borondate ez bat horri heltzeko, momentu honetan, eta guretzat hori bai izan daiteke herri itun bat edo estatu akordio bat, Europa guztian, herrialde guztiek zabalik daukaten eztabaida da. Von der Leyen berak esan zuen, estatuei dei egiten ziela erreforma fiskalak egiteko, edo behintzat politika fiskalei erreparatzeko, eta zentzu horretan egin beharreko aldaketak egiteko. Von der Leyen guztiok dakigun bezala ez da eskerreko emakume bat, baina Europa guztian zabalik dagoen bitartean, ikusten ari gara hemen ez
Ez dela eztabaida hori zabaldu nahi, eta orain aurrekontu garaian gaudenean badakigu berriro EAJak parlamentuan zer esango duen. Eta esango du, bai, eske hori ez da guri dagokigun eztabaida bat, hori 3 diputazioi dagokien eztabaida bat da, baina guk gogoratu nahi dugu momentu honetan indarrean dagoen politika fiskala EAen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, PPrekin lortutakoa izan zela, eta izan zen lortua Gasteizko legebiltzarrean aurrekontu batzuei eman beharreko babesaren truke. Naiz eta gero hori 3 diputazioetan implementatu, ez? Baina eman zen testinguru honetan eta eman zen Eusko Legebiltzarrean. Orduan nabaria da, badaudela garai batzuk non politika fiskal progresiboagoak, ekitatiboagoak, justuagoak eskatzen diren, eta EAJak horri dio beldurra. Atzean galdetzen ari eta Euskal Autonomia Erkidegoa, zerga politikan? Oso, Madrilen pare. Badirudi Ayuso dela gure eredua. Izan ere, gaurkoan ere aipatu dute, deflaktazioaren neurri hori hartuko dutela, 2% deflaktazio hori, eta aipatu dute zerga sisteman aldaketarik egin nahi ez dutela, progresiboa eta justua, bidezkoa ere badela, aipatu dute. Deflaktazioa ez da ez justua eta ez bidezkoa. Justua edo bidezkoa izango da, beti bezala, kapital errententzako, errentarik altuenentzako. Hori da, erakutsi nahi izatea, ezer egiten, ez ari garen momentuan, erakutsi nahi izatea zerbait egiten ari garen. Baina deflaktazioa planteatu duten terminoetan, soldata igoerarik gabe, uste dugu neurri utxala dela eta berriro diot, arazoaren muinari inondik inora erantzuten ez diona. Krisi energetikoa dago, hain zuzen ere prezioen altueraren atzean, gehien bat, eta testuinguru honetan, Euskal Autonomia Erkidegoko datuak dira, energiaren gehiengoa, ia guztia 90% kanpotik dator, beraz menpekotasun handia daukaguna. Energia buru jabetzaz hitz egitea urrun gelditzen da? Batez ere, egoera horrengatik heldu behar diogu eztabaida horri, eta hau bada beste estatu paktu batetarako gaia. Zuk esan bezala, 190 kanpoan ekoitzitakoa da, gero bestalde hemen ekoizten denaren zati horretan berriztagarriena ere oso txikia da, orduan testuinguru horretan aurkitzen gara. Orduan, nola ekin behar zaio eztabaida horri. Guk uste dugu berriro ere Jaurlaritza kontu honetan ere berandu iritsi dela, ura gora heltzen ari zaigun honetan halabeharrez heldu diola eztabaida honi, etxeko lanak egin gabe heldu dela garai honetara, eta bizitzen ari garen konsekuentziak horiek dira. Zientzialariek edo zientzia mundutik agintzen diguten kontu bada 2025ean CO2 emisioek nolabait goia jo behar dutela, eta hortik berehala, berazko joera batean sartu behar ditugula. Zer egin behar da horretarako. Eta honekin bai aurreratu nahi dut, Euskal Herria Bilduk azaroan zehar bai aurkeztuko duela bere estrategia energetiko propioa, eta nolabait estrategia energetiko horrek nolabait bi hanka izango dituela, eta gero zehaztuko dugu, sakonduko dugu, garatuko dugu gehiago, baina bi hanka izango ditu, eta alde batetik da energiaren murriztea, eta gero beste bat, berriztagarrien aldeko apustu sendoa. Eta hau esaten dut, badagoelako nolabait eztabaida bat disjuntiba gisa planteatzen dena, esaten dutena, berriztagarriak baino desaskundea. Eta guk esaten dugu, desaskundea eta berriztagarriak. Biak izango dira beharrezkoak, aipatu ditugun helburu horiei, helburu horiek erdiatzi nahi baldin baditugu. Baina berriztagarrien kokalekuari dagokionean, batez ere implementazioa nola egingo den, horrek ere kezkak sortzen ditu gizartean, aurkakotasunak ere, horiek nola gaindituko dira? Horiek gainditzeko modu bakarra dago.
eta da deliberazioaren aldeko apostua egitea. Eta hori da beste kontzeptu bat zientziaren aldetik eta marrazten dutena. Deliberazioa esaten dugunean da nork eta nola erabakitzen du egin beharrekoa. Eta hori, ahalik eta demokratikoenea den heinean, jendeari erabaki horietan parte hartzeko aukera zabaltzen zaionean, normalean emaitzak askoz ere hobeak izaten dira. Eta hau lotu nahiko nuke, bizka bat, Azpeitiko kasuarekin edo Statkraft enpresak ordezkatzen duen eredu horrekin. Orain arte gailendu den eredua da, Iberdrola eta Endesaren eredua, non herritarrok soilik lurzorua jartzen dugun, beraiek etortzeko, jartzen dituzte beraien fotovoltaikoak edo eolikoak edo dena delakoak, beraiek ekoizten dute, beraiek saltzen dute nahi erara eta momentu honetan hori pairatzen ari gara, datu bat. Momentu honetan eolikoaren megabatio bat 30 euro azpitik kostatzen da hori ekoiztea, hori generatzea, gu 200 piku ari gara ordaintzen. Hori da, bizka bat orain arte, Iberdrola, Endesa eta hauek jarri diguten eredua. Badago beste eredu bat, eta guk hori aztertu nahi dugu, eta momentu honetan aztertzen ari gara Azpeitin. Eta da, beste enpresa batek, Noruegoa dena, kasu honetan, jarriko du edo egingo du proiektuaren gauzapena, eta ia behin esarrita dagoenean, aukera egongo da hori komunitatean kudeatzekoa, aukera egongo da salmenta prezioa asko jeiztekoa, alegia esan dut 30 euro preziotik behera kostatzen da, orduan hori prezio justu batean saltzekoa, aukera egongo da horri jabego publikoa, jabego publiko-pribatua ematekoa, eta horrek uste dugu ekartzen duela nolabaiteko erabateko talka bat orain arteko ereduarekin. Orduan galdera hori da, zuke zeniona, zergatik enpresa norvegiar honek egiten du auto hori? Badakielako gauzak horrela egin ezean, herritarren aldetik jasoko duen erantzuna talkakoa izango dela. Eta nik ez dut esan nahi orain ere talkarik egongo ez denik, gai delikatua da eta pedagogia asko eskatzen duena. Baina hori gainditu nahi baldin badugu etorkizunean izango da herritarren parte hartze ahalik eta demokratikoenaz. Baina azken hitza nork izan beharko luke? Herritarrek. Eta horren jabegoa hartuko dutenek kontua da, eta ikusiko dugu, nola heltzen garen azken portura, baina momentuz ikusten dugu hor aukerak egongo direla hori jabego publikoan geratzekoa, eta jabego publikoan geratzen denean, berriro diot, presioak izango dira, bestelakoak, eta orduan guk uste dugu nolabait batalla hori, bizka bat jarri behar dela mahai gainean. Eta ez dakit, bukatzeko honekin, bihar Iberdrolak bere etekinen, bere benefizioen berri emango du. Udara honetan Antonio Guterres, Nazio Batuen Erakundeko idazkariak esan zuen oligopolio energetikoen irabaziak inmoralak direla. Bihar inmoralitate horren berri izango dugu. Eta uste dugu eredu hori igatu egin behar dela eta eredu hori irauli egin behar dela. Eta horrek eskatzen du energetikoetan ere esku hartzea. Madrilera begira ere jarriko gara, izan ere aurrekontu proiektuari ez diozue osoko zuzenketarik aurkeztu, baina osteguneko botoak ziurtatutak ote ditu Sánchezek? Ez dakit, egia esan ez dakit ziurtatuta ote dituen. Guk uste dugu nahiko argiak izan garela, gaiari dagokionez. Guk ikusten ditu, aukera batzuk egon behar direla, gure tabla reivindikatiboan, benetako taxuzko lorpenak edo adosteko,
eta guk horretara jokatuko dugu. Nik esan nahi dut ere, aurkeztu da presupuesto bat, aurrekontu bat, inoizko igoera militarrik handiena izango du, guretzat hori erabat salagarria da, baina beste alde batetik ikusten dugu guk badugula agenda propio bat Euskal Herrirako eta bizi dugun egoera honetan, gu saiatuko garela, esan bezala, benetako eta xusko neurriak lortzen herri honetarako herritar eta langileengan eragiteko, eta hori da izango da gure apostua. Beraz, hor dagoenaren arabera eta hor lortu daitekenaren arabera Euskal Herria Bilduk hartuko du posizio bat edo beste. Bada ikusten duenik kontraesan bat, Madrilen aurrekontuak negoziatzen aritzea eta burujabetzaren aldeko aldarri bat egitearen artean, zer esango zenieke? Bai, eta baliteke, baina hori gehiago dago lotua ere Madrileko zure jarduerari egozten diozun edo aitortzen diozun zereginaren inguruan. Guk beti esaten dugu eta zentzu horretan oso argi daukagu gure jardunbide politiko instituzionala Madrilen erabat instrumentala da, erabat taktikoa da. Guk uste dugu, eta egoera berezi honi, hitz egiten ari garenean, bizi dugun egoera zaurgarri eta incertidumbreko honi momentu honetan ere aurre egiteko, erdietsi beharreko adostasunak eta politikak eta aliantzak eta prozesua bera Euskal Herrian bertan marraztu behar dela eta Euskal Herrian bertan martxan jarri behar dela eta zentzu horren zerbitzura posizio horiek nolabait indartzeko baliatu behar dela ere Madrilen egiten dena, orduan guk zentzu horretan kokatzen dugu Madrileko gure jarduera ahaztu gabe, zori txarrez, oraindik orain gauza asko Madrilen erabakitzen direla eta zoritxarrez oraindik orain gauza batzuei errail konkretu batzuetan behin betiko irtenbidea emateko, irtenbide integrala emateko giltza beraiek daukatela, ez? Hauteskunde urtea izango da Madrilen ere, eta Europan zehar ikusten ari garen ultraeskuinaren gorakadaren aurrean zin izango litzateke botika? Ultraeskuinak geratzea eta benetako agenda demokratizatzaile bat, benetako agenda eraldatzaile batean aurrera urratsak ematen joatea, ez? Eta nik zentzu honetan bai, ez, nahiko nuke mahai gainean kontu bat edo fenomeno bat mahai gainean jarri. Egia da, ultraeskuinak Europan eta mundu osoan, izugarrizko gorakada izaten ari dela eta izugarrizko aurrerapenak edukitzen ari dela. Ausartzen naiz esatera ere, Europan batipat eskerra esango nuke nahiko noraezean dabilela ere, eta zentzu horretan, hein batean, ez guztiz ere, baina hein batean badela ere horren ondorioa ultraeskuinaren aurrerakada hori, baina beste alde batetik esan nahi dut eskerra Europan nonbait indartsua baldin bada, dela independentista eta soberanista den lekuan. Dela hemen, dela Katalunian, dela Eskozian, dela Irlandan, eta horrek zer esan nahi du. Guk gure proiektu politikoari, gure prozesu herritarrari lurralde bat marraztu behar diogula, eta lurralde horretan ikusten baldin bada benetan badaudela, ez ditugun erronka berriei soluzio berriak eskaintzeko eta gehiengo berriak artikulatzeko agenda hori martxan ipini ahal izateko, horretan eskerrak aurrera egiten duela, ez? Eta hori da gure apostu nagusia momentu honetan. Unai Urruzuno, EH Bilduko mahai politikoko bozeramailea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, eta nahi duzune arte. Hurrengora arte. Eta jarraian, tarte baten ostean itzuliko gara, eguneko solasaldiari ekiteko gaurkoan gurean izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte.
Amaikak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera, Amaika telebista edozein etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu Amaika aplikazioa. Aukeratu Amaika. Instalatu eta gozatu edukiez nahieran. Oroitzen, zer ziren, aurgineneko udak, izozki urdina artean. Argiak eskuan, mamuaren etxean, gauez sartzen ginenean. Faltan zaitut nere aldamenean, laguntzienak ez ezagun direnean, bere itxiba bizitza bakoitza bere bidea.
batean murgiltzen naiz egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero, zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu kolpe, edo argi guztia, kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, esnatu zaitez, hor da guztia, zugan dago indar guztia. Utzi ateratzen, azke piztia, hartu soka eta tira, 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 tira. Hartu soka eta tira, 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 tira. Egunero legez solasaldiari ekingo diogu eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Carmelo Landa gurekin ere, eguerdion. Eguerdion, bai. Bueno, gaurko egunean nola ez, Gernikako estatutuaren urte hurrena izanik horri helduko diogu, lehenik eta behin, badakizue 43 urte, duela 43 urte adostu zela ura referendumean, eta oraindik ere badirela transferentzia asko leku aldatu barik daudenak, beraz, lege hori ez dela betetzen argi gelditzen ari da urterik urtera, eta ingurumari honetan eneko handu eza, PSeko idazkari nagusiak adierazi du Gernikako estatutua defendatu duela eta kohesiorako tresna dela, eta ez trukerako txanpon bat, entzungo dugu lehenik eta behin. Uko egiten diogu kontzeptu zahar eta sektarioari. Alegia, lurralde bakoitzak nortasun bakarra duela. Estatutuak euskalduna ulertzeko modu bakarra eraiki behar duela. Guk autogobernua defendatzen dugu. Nortasunaren aukera askea bermatzen diguna. Hori da erabakitzeko benetako eskubidea. Bakoitzak bere izateko modua aukeratu ahal izatea, bere nortasuna ulertu ahal izatea. Eskubide hori, gehiengoen jokoan ez ezik, gutxiengoen eta legearen errespetuan ere oinarritzen da. Testuinguru honetan ere hitz egin duen Iñigo Urkullu lehendakariak adieraziz nabarmenduz oraindik ere ez dela bete Gernikako estatutua, eta azalduz ere bai Pedro Sánchezi eskatutako batzorde iraunkorraren inguruko erantzunik ez duela jaso, entzungo dugu. Hortaz, gaurkoz, trenen eskualdaketa era bat izteko, aldebiko lantaldeen egin beharra abiarazteko eta batzorde iraunkorra eratzeko eskaerak ez dira bete. Are gehiago, lehendakaria naizen aldetik, herri honen borondatearen ordezkaria naizen aldetik. Ez dut ez da kortesia asko erantzunik jaso Espainiako presidentearen partetik. Hori da testu ingurua. PSek adieraziz ez, badagoela borondate hori eta defendatzen dutela autogobernua, eta bestetik lehendakariak egindako eskaerari ere erantzunik jaso ez izana, zenolako ondorioak ekartzen zaituzte gogoran, zenolako hausnarketa egingo zenukete testuinguru honetan, estatutua adostu eta 43 urtera, Eneko handezak izante dago ez, defendatzen dauela, baina segatik ez du betetzen ez, hori da ez dudan ulertzen, 43 urte pasadie, eta eurek esaten dute ez, truke moneta bat izatera pasado da. Nire ustez Espainiako gobernuak transferentziak aprobatzen duen bakoitzean kreditu politiko edo indarra galtzen duela, ematen dauela adibidez Madrilen edo Espainian mailan ez, eta hori saiestu nahi dute ez, bere hautesle eta posizioaren aurrean alderdi indartsu bat diela erakutsi nahi dute, eta horregatik ez dute transferentziek onartzen eta trabak jartzen jarraituko dute. Nire ustez, Pedro Sánchez ja ez dago aprobauko transferentzia guztiak, asko geratzen dieselako, eta ezakit horrengo urteetan hau pasako dena dela ala ez. Carmelo, zein irakurketa egiten duzuzuk? Begira, hemen bi ordezkari politiko entzun ditugu, zuzenean, eta nik uste lehenengo kontua da
gure ordezkari politikoi eskatu behar diegu zehaztasuna eta koherentzia hitz egiten dutenean. Eneko Andueza entzun, eta dio bakoitza bere nortasuna definitu behar duela. Da hori dio, Espainian gobernuan dagoen alderdi horren buruzagiak, alderdi nagusiaren buruzagiak. Bueno, Andueza jauna, hori horrela bada zergaitik behartzek gaituztegu espainol bezala definitzera. Hori horrela bada zergaitik inposatzen zaigu Espainiako hizkuntza. Inkoherentzia ez da politikan zilegia jokatzeko. Gauzak izan behar dira errealitatean oinarrituta eta ez jendea engainatu nahian hitz bla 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 hitzekin eginda. Andueza ez da politikari sendo bat. Lehenengo jakin beharko luke zertaz hitz egiten duen eta ez horraziak edo labadora saltzen dituen saltzaile bat bezala jokatu hori hasteko. Seriedade eta errespetua jendeari. Bigarren, Urkulluk eta dio trenen eskualdaketa dala nunbait arazoa. Nik uste dut Urkullu jauna lehendakari batek gaiak sakonera handiagoz aztertu behar ditula. Trenen eskualdaketa da arazo txiki bat konparatuz herri honek dituen arazoekin hain justu ere estatu horrek sortzen dituenak. Ez da begira, azken urteetan ikusi duguna da estatu espainiarrak ez duela onartzen ez autonomia berritzerik, ez are gutxiago independentziarik. Autonomia proiektu bat Ibarretxe plana deitua aurkeztu zen, dakigun legez, eta errespetu falta ikaragarriz, bota egin zuten Ibarretxe bera handik, ez da, aukerarik ere eman gabe azaltzeko bere proiektua. Gero katalanak saiatu ziren autonomia estatutu berri bat egiten, da 2010-tik aurrera badakigu zein izan zen estatuaren erantzuna, are gehiago gero independentzia modu demokratikoan eskuratu nahi izan dutenean. Ordan hori da realitatea Inigo Urkullu jauna eta ez trenen eskualdaketa, izan gaitezen serioak. Eta une honetan arazoa da, duela ja 43 urte onartu zen autonomia estatutua eta nolabait esan estatuak onartu zuen, ze azken finean hori da, estatuaren forma bat eta estatua berak definitua eta onartua, igatzen joan dira apurka-apurka eta igadura izila deitutakoa, eta konzeptu hau ez da nirea, Jaurlaritza berak erabili zuen, gertatu da, eta gaur egun estatutua hilda dago, aspaldi esan zuen bezala elak ez da, hilda dago. Ela bezalako sindikatu batek, autonomista izan dena historian zehar, eta duela 25 urtea esan zuen estatutua hilda dago, Madrilen ez diote arnasarik hartzen usten da hori, realitatea. Nahiko negargarria da, itortu behar izatea, 43 urte direla, eta oraindik ere, trenen eskualdaketa ere ez dela lortu, esan nahi dut. Egoera hau da, egoera sakonki larria da. Eta gure politikariak, bentsatu gara gertzen direnak, ez daude mailan. Da lehenengo eskatu behar zaina da, mesedez, maila intelektual eta maila politikoa agertzea herri honek behar duelako. Estatutuaren urte hurrenaren arira, entzun dugu Inigo Urkullu lehendakaria eskatuz, ezan ez, Euskal Herriak, Euskal Autonomia Erkidegoak, botere judizial propioa behar duela. Nola hartu dituzue hitzok, zergaitik dio horixe orain, testuinguru honetan, ez, Madrilen botere judizialarekin dagoen ikamika guztia ikusita, ez iruditzen zaizue? Nik ulertzen dut, hori esatia, hemen erabakitzea, hemen gertatzen dana, logikoa dalako, baina Carmelok esan dagoen moduan, oso larria da, eurak defendatzea, trenen transferentzia kristoneko abantaia izan dela, eta horrekin konformatzen dien moduan, ez? Oraindik asko falta dira, 25 transferentzia falta dira, eta oso garrantzitsuak dienak, ez? Orduan, bani ontxe hitz egitea botere judizial bat hemen erakiko dauela eta lortuko dauela, ez dakit, lehengokoak eta gero saiatuko gare, ea zer gehiago lortzen, ez? Carmelo. Nik uste dut, Urkulluren kasuan ere gertatzen da, Anduezarekin bezala, politikariak baino ematen dute saltzaile ambulanteak, ez da? Da ambulanteak serio diote, ez da broma bat, Urkulluk azken urteetan benda berriro egin du halako beherapen bat bezala bere proposamenetan. Lehenengo burujabetza, gero estatus politiko berria egin behar zela, gogoratuko duzu eta parlamentuan adosten bazen hori aurrera zijoala, adostu zen da ez da aurrera joan,
Gero, berak atera zuen hor, originala izan nahian edo, kontzertu ekonomikoaren ondoren, kontzertu politikoa egin behar zela, eta alde bitasuna, ikusten duzue, zelako deskontzertua dagoen, eta horren botere judizial propia planteatzen da. Esan edo, ez du balio, urtero alako berapenetan sartzea, ze herri hau ez dago berapenetarako. Nik uste dut, hemen gaur esan behar dut bide batez, Elako Mitxel Lakuntza idazkari orokorrak artikulu bat atera berri du, gaur, eta nik uste benetan zentzuzkoa eta horrek bai hartzen du maila sakona eta planteatzen du batetik estatutua hilda dagoela ja duela 25 urte elak zioen bezala, baina hori baino gehiago esaten du autonomiarako bidea utzi behar dela eta independentziarako bidea eta Euskal Errepublika ezinbestekoa dela Euskal Herri osorako. Hori esaten duen bitartean Lakuntzat, Iñeko Urkullu trenei buruz hitz egiten ari da. Gogora ekartzen dit, hain justu ere etaren arma ustea eta Donostian aieteko konferentzia famatu egiten zen bitartean, tren baten sartuta zebien beste lehendakari bat estatu batuetan turismo egiten, ez da? Izan gaitezen serioak, nik uste dut herri honek behingoz eskatu behar du mailako lehendakariak, mailako politikari instituzionalak, eta bide batez esan da mailako telebista zuzendariak, eta ez zentzura egiten dutenak, ez da? Ordan, hori da guk daukagun gaixotasun larri bat, herri honek behar du ordezkatu egon mailako ordezkariekin. Da hori oso serioa den arazoa da, urriaren 25 honetan berriro ere konstatatzen duguna. Gaia jorratu dugu duela minutu eskazen zuzen ere elkarrizketatu nagusi izan dugulako Unai Urruzuno, EH Bilduko mahai politikoko bozeramailea eta hauxe da gaiaren inguruan esan diguna. Dela 53 urte galdeketa adostu eta paktatu bat, egon zen hori, batez azpimarratzen dut, halakoetan, eztabaidetan eta beti ateratzen delako, referendum paktatua, eta orain dela 53 urte, hemen referendum paktatu bat egon zen, eta 53 urte geroago, Espainiar estatuak ez du bete, horrek usten du, burujabetza oraindik ere, dagoela herri honetan behintzat, erabat mutilatua eta erabat estatu, kasu honetan, Espainiaren estatu antidemokratiko baten eskuetan eta Euskaldunei jarraitzen zaigula, hori botere politiko hori, burujabetza hori ukatzen. Egoera honetan, zein irtenbide ikusten duzu? Irtenbide zaila, gure esku ez dago, nire ustez, herritarron esku ez dago. Aldaketa politiko sakon bat egin beharko litzateke, Espainiako gobernua ezin da demokratiko bezala bere burua presentau, ez da demokratikoa, baina jakintasun piloa dago Espainiako gobernuari buruz, eta askok esaten dute oso progresista dela, inoiz egon den gobernu progresistena dela, baina eske beren atzian letra txikia asko dauz, eta horrek erakusten dute ez dela demokratikoa, ez? Begira, nik uste 53 urte ez direla alperri pasao, eta denbora izan dugu tamalez ikusteko estatutu, hau da, Espainiar estatuak nolabait nahi zuen estatutu hau euskaldun opaino gehiago, bide batez, Unai Urruzunok esan dakoari zehaztasuna aplikatu behar zaiot, esan referenduna egin zenean, botu emaleen 50% eman zuen botoa, horrek esan nahi du ikusten duzuenez, 50% botu eman gabe, hausten ditu egin zela, gehi beste 10 esesko eman zion. Orduan erdi gertatu zen. Ze gertatu zen? Eta zer gertatzen da, herri honi esaiola beste aukerarik ematen. Hain justu ere, naziogintza indartu eta estatu burujabe bat, estatu propio bat izateko aukera esaion hartzen. Ez guri, ez katalanei ikusten denez, ez da? Orduan, klaro, hor dago arazoa hori batetik, eta bestetik, estatu honekin, nazio ezaugarrien pitzadura gerota handiagoa dagoela. Hau da, gerota gutxiago gara nazio propioa, eta gerota gehiago behartzen gaituzte Espainiako nazioan sartzen. Eta hori arazo larri bada, hori arazo larria da. Ze soluzio? Nik uste dut naziogintza indartu behar dugula.
herri mugimendu bezala, eta gero gure instituzioetatik ere, tamalez orain alderdi politikoak ez da abertzale deitzen direnak ere ez ditut dinamika horretan ikusten, baina herritarra bai, da nik uste naziogintza indartu behar dugula, eta plangintza zehaz bat egin behar dugu, elako idazkari nagusiak esaten baduala nik sinistu egingo diot, independentzia eta Euskal Errepublika bat egiteko. Nik uste dut hori dela alternatiba. Alternatiba hori gauzatu egin behar da. Bestela Euskal Herria nazio bezala desegitera doa. Oraingo egoeran, da hori da politikari hauek esaten ez diotena herriari. Ez da egoera honetan Euskal Herria nazio propio bezala desegitera doa. Deusestera eramaten dute, ez digute usten, ez ja trenak erabiltzen, ez digute usten justizia propio bat izaten, Euskara hizkuntza propio Euskal Herri osoan garatzen, ez digute usten. Eta hori da, errealitatea ordan, alternatiba hori da, naziogintza, herritik, eta gero, alternatiba erreal bat, benetako bat, estatu independente bat, errepublika bat osatzeko. Ari horri tiraka, zein puntutan da, zein egoeratan da Euskara? Euskal Herrian, Nafarroan hain zuzen ere, zonifikazioaren aurka, zonifikazio hori salatzeko, protesta egin zuten larun batean Tuteran, eta hain zuzen ere, herri bera ere Euskararen alde dagoela aldarrikatu dute. Ikusiko ditugu irudiak. Nafarroa osotik heldutako 1000 lagun baino gehiago bildu dira asteburuan Tuteran Euskararen zonifikazioari hor dago egin nahian. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute. Manifestazio alai eta jendetsuan Herriberako hiriburuko kaleak Viva el Euskera de Cortes Abera lemapean zeharkatuz. Euskararen legea diskriminazio eta desberdintasun iturri bat dela salatu dute. Azken finean Euskara ikasteko aukera berdinak ematen ez dituelako nafar guztiei. Baina Euskararen aldeko keinuak goizean goiz hasi ziren Ablitasen. Bertan, Herrigorak hasiera eman baitzion Herriberan Euskara sustatzeko kanpaina berriari. Elikagaiekin kutxak osatzeko auzolan erraldoia eta jarraian bazkaria. Gerora denok Tuterako manifestaziora batu bitartean. Manifestazioa deituriko Gordagoko antolatzaileen gogarazi zutenez pasaden urteko azaroan jaio zen ekimena. Nafar guztiek Euskara ikasi, ezagutu eta erabiltzeko eskubidea oztopatzen dituzten legeak kentzeko eta aurrera egiteko garaia zela uste baitzuten. Manifestazio jendetsuan osotariko lemak entzun ziren eta haien artean tokero entzun Tutera euskaldun iragarri zen. Navarra Suma kontzertu bat egin alizateko jarritako oztopoi erreferentzia eginez behar bada. Horretaz gain, Hordagok Herriberako PSN eta UPNren ohiko mantrei erreparatu egin ziren. Izan ere, irakurketan argi utzi nahi izan zuten ezin dela euskara, alemana, ingelesa edo frantsesa bezain errespetagarria denik esan. Hiru hizkuntza horiek ez bezala euskara Nafarroakoa delako. Nafarroa ezin daitekela euskara gabe ulertu. Ez eta euskara gabe Nafarroa. Eta Tutera Nafarroa bada, euskara ere bere hizkuntza dela aldarrikatu zuten. Dianatik Gardera, pasando por Altsasu, Pamplona y Tutera. Nafarroan euskarak bizi duen egoeraren oinarrian dago euskararen legea, zonifikazioa ahalbidetzen duena, eta hain zuzen ere horixe kontatu digu, lehen pertsonan bizi duen pertsonetako bat, Jon Orzaiz da kasetaria eta Nafarra, eta berak kontatu digu lehen eskutik nola bizitzen duten euskaraz ikasi, entzun eta bizi nahia Nafarroan. Erroko arazoari begiratu beharko litzaiokeela. Ez bakarrik unean uneko arazo horri, alegia Larragan ez dagoela de eredu publikorik, baizik eta momentu hauetan de ereduan ikasi nahi dutenak eta seme-alabak de eredura eraman nahi dituzten gurasoek hezkuntza departamentura jo behar dutela eta erreklamatu egin behar dutela hori. Nolabaiteko militantzia puntu bat eskatzen du de eredu publikoan ikasteak, eremu ez euskalduntzat jotzen duten horretan, eta zergatik gertatzen da hori legeak bermatzen edo ustez bermatzen baldin badu eskubide hori, hezkuntza departamentuak eskola mapa jotzen du horren arrazoitzat edo aitzakia gisa erabiltzen du. Hortxe, zonifikazioak ez, sortzen duen egoera, argi eta garbi ez, diskriminatzailea dena. Baina hori baino lehenago ere, nik uste dut, bizitza politikoa urte luzeetan bizi izan du, gogoratzen du, eta nik gogoratzen dut oso ondo gainera
Ze gertatu zen Franco hil ondoren hurrengo 5 urteetan. Hemen herri honetan, da Euskal Herri osoan, halako askatasun egarri handi bat zegoen. Askatasunaren martxa eta hainbat gauza egin ziren. Eta oraindik ez zegoen ezer idatzita ez lege eginda ere etorkizunari buruz. Eta 5 urte egon ziren erabakigarriak. 75-80. Eta urte horietan, batetik Euskal Herritarrak eskatzen genuen etorkizun libre bat, eta nola eskatu gainera indarrez, baina bestetik Estatu Espainiarrean prestatzen ziren hori murrizteko eta hori trabatzeko, ezta. Eta horren harira esango dizuet gauza bat, Euskararen zonifikazioa Nafarroan erabaki aurretik eta 3 eskualdeak eta bar, 1980an, Nafarroan bertan parlamentuak erabaki zuen Euskara ofiziala izango zela Nafarroa osoan. Hori no gogoratzen du gaur egun? Bueno, ni gogoratzen dut. 1980an, gehiengo parlamentario batek Nafarroan PSOE barne planteatu zuten Nafarroa osoan, hau da, Nafarroa garaia, hau da, Estatu Espainiarraren menpe dagoena, beste Nafarroa badago iparraldean, ez da, beherea. Nafarroa garaian osorik, lurralde osoan Euskara ofiziala izango zela. Ze gertatu zen gero? Egin zuten batzorde bat Madrilera joateko. Da Madrilen hasi ziren, Euskal Herrian hegoaldean, zati batean, autonomia estatutua zegoenez, 80tik aurrera, Nafarroan ere ze autonomia mota egon ziteken. Da hor, lehenago gertatu zen gauza bat, autonomia izan ziteken 4 herrialdetarako, zergatik ezen izan. Estatu Espainiarrak esan zuelako, da hau argi, literalki gertatu zen. Prestakuntza mailaietan Gernikako estatutua prestatzeko esan zuten ez. Zuek Nafarroa ere hartzen baduzue, 4 lurraldeak, daukazuen dimensioa nahikoa da estatu propio egiteko, ez du onartuko. Eta hori artifiziala izan zen. Lehenengo zatik eta beraz ezen Nafarroa barruan izan eta hizkuntzari buruz. Izan zen Nafarroa eta EAE bereizteko eta maila politiko-administratiboan. Hori erabaki faktiko bat izan zen estatuarena. Bigarren, Nafarrak, 80an erabaki Nafarroa osoan euskera egingo zela Madrilera joan, da Madrildik esan zien ez da, pentsatu ere ez. Zuek hartuko duzu hori eta zatikatu egingo duzue. Eta bakarrik euskaraz mintzatzen den hola esan zuten, eskualde batean ofiziali izango da bestetan ez. Galdera gaur da. Eta tuteran euskaraz mintzatzen bada eta ikastola badago dagoen bezala zer? Orduan zer, ez. Hori inglesak gehiago balio du euskara baino. Hori zer da, estatu erabaki bat, ez Nafarren erabaki bat. Nafarren erabakia kontrako izan zen, estatu erabaki bat. Orduan hemen argi daukaguna da bai EAen, zorioneko, zoritzarreko, Gernikako estatutu horren bitartez, bai Nafarroan, foru hobekuntza deitua eta euskararen zatikatze horren bitartez, Estatu Espainiarra zuzenean ari dela esku hartzen. Nafarren borondatearen gainetik eta euskaldunon borondatearen gainetik. Hori da realitate politikoa, aztertu behar den moduan, benetan den moduan. Eta hori eskatu behar zaie politikari. Oso ondo tuteran, herri mugimendua berriro ere, begira, bai hor dago plataforma, eta bai oso ondo aipatua Herrigora. Herrigora, ari da, kanpaina berezi bat egiten, Nafarro hegoaldeko usta, euskarari puska, ez da? Eta batasuna eskatzen nik uste dut oso mugimendu importantea direla. Hor dagok agertu du indarra, manifestazioan, da Herrigora ari da agertzen kanpaina horretan. Da ni neu da beste jente asko pentsatzen dut implikatuko garela, ez da? Baina realitatea argi euki behar da. Lehenengo da, zerk eta nork behartzen gaitu euskalduno zatikatzera eta zatikatuta egotera eta euskara toki batzutan bai, bestetan ez. Estatu Espainiarra zuzenean. Ez da egia Nafarren borondatea hor dagoenik. Eta alderdi batzuk, tartean PSOE, joko zikina egiten dute. Momentu batzutan taktikoki komeni zaienean, Andueza jaunari bezala, euskaldun itxura egiten dute eta hurrengoan euskaren kontra jokatzen dute. Orduan gauza diren moduan esan behar dira. Testu inguru horrek guztiak auspotzen du eskuineko sektoretatik datozen hitzak eta esaldiak, ez esaterako Nafarroan euskara ikastea behartu nahi dutela sektore euskaltzalek. Bai, gaur goizean hainbat komunikabide eta agintarik esan dutena irakurri dutez, eta inposak eta hitza erabili dute, ez dakite esaten dago, ez blindar una zona no baskofona, baina ez dakite zen munduan bizi diezen, uste dut Nafarroan bintzatez,
herritarren eskubideak ukatu nahi dituzte, eta hori da argi dagoena, ez? Eta nik espero dut, bazakit, PSek bertan, edo, Maria Txibitek edo, aurki eukitzea, ez? Eta, nahi dauenak euskara ikasteko, errestasun guztiak eukitzea, ez? Berak esan dauen moduan, Berriako kazetariak esan dauen moduan, ez? Militante izan behar da, Nafarroan euskaraz hitz egiteko edo ikasteko, ez? Hori ez da normala. Segatxik izan bigare militanteak bakarrita hizkuntz bat, ez? Gure hizkuntza. Bai, hala ere hor, zehaztapen bat egin behar da, ez da eskuina edo eskuin bezala, eskuin espainiarra bezala konsideratzen dugun PP eta Navarra suma bakarrik. Nafarroako PSOEk batera jokatzen du eskuinarekin euskararen kontra. Zonifikazio politika Txibite berak, da Txibiteren gobernuko parte horre behintzat defendatu izan du, eta kanpoan gelditu dira, EH Bildu eta Nafarroa bai, da bar, ez da, baina PSN-ek, hau da, PSOE-ren ordezkaritzak Nafarroan defendatzen du. Ez bakarrik partizioa eta zonifikazioa, defendatzen du euskarak baliorik ez izatea lanpostutarako, eta inglesari edo alemanari garrantzia handiagoa ematea euskarari baino. Eta hor dago, adibidez, aurten bertan, pai programa deituaren inguruan, badagoen debatea, ez da? Eta posizioak, nik uste dut, ez dugu astu behar PSOEk toki guztietan, Madrien eta hemen eta Nafarroan, transizioa ditutako estatu horren alde egiten duela. Eta Katalunian, 155 famatu aplikatu zuela, eskuin muturrarekin batera. Eta ebitatzeko katalanek bide demokratiko bat egitea bere kabuz. Orduan hori hola da, ez da. Claro, gauza bada aurrekontuen inguruan adostea, eta nik uste dut hori ere akatza dela, baina tira, horren inguruan adostea, beste gauza bada, izkutatzea, eta ezin dugu izkutatu PSOEk toki guztietan, estatu posizio bat daukala Euskal Herriaren aurrera bidearen kontra. Eta euskararen kasuan Nafarroan, ez da salbuespen bat. PSOEk ez du laguntzen euskararen garapena Nafarroan, trabatu egiten du. Gehiago laguntzen du inglesaren garapena. Hori hola da. Gaizatatuko dugu, eta Nafarroatik Gipuzkoara joko dugu, izan ere tiket bai, negozioen eta autonomoen balizko iruzur fiskala kontrolatuko duen faktura elektronikoa derrigorrezkoa izango delako datorren asteartetik aurrera, azaroaren batetik aurrera, eta honek kezkak eta zinegona sortu du merkatari txiki, ertain eta autonomoen artean. Ikusiko dugu larun batean egin zuten protesta. Ez dugu protesta hori barkatu, baina bai baduguna pantaiaren beste aldean, horixe da Bitor Lizarribar, dendartean elkarteko idazkaria dena, eguerdion? Kaixo, eguerdion. Beno, tiket bai, zertan datza sistema horrek? Bueno, sistema bat non fakturak o tiketak balantzatik o kaja registradoratik ateratzen denean, zuzenian juten diala ogasunera. Banan. Datorren astetik aurrera, datorren astetik aurrera izango dela derrigorrezkoa, hori implantatzea, eta aipatu duzue, kesu sarete merkatari txikientzat beste traba bat izango dela, hori bera diozue, zergaitik? Bueno, lehen ez gaude bate egoera honian, lehengo itxiera zea zala, oain inflazioa de galanta daukau, energian igoera de bai, eta egoera oso txarra da. Eta honek, oaindik zaildu du gauza. Lehen oztopo asko diteu, merkatari txikiok, eta autonomok, eta txikile garenok generalian, eta honek areagotu iteu idana. Negozio guztientzat izango da sistema hau implantatzeko beharra? Ez da negozio guztientzat izango. Domicilio fiskalo delako hoi Gipuzkoan daukagunok bakarrik. Hortik kanpoa daukatenek ez dute ezarri biharrik tiket bai.
Orduan multinazio... Oaingoz behintzat, aurreago seguru asko jarri beharko baina oaingoz behintzat ez. Diskriminatuta sentitu zarete lehen balantze honetan, esaterako, multinazional handiek ez dutelako hori hain zuzen ere implementatu beharko momentuz, esaten duzun bezala? Hoi da, alde batetik, eskaera asko indite, baina bat zen, azkenian Bizkaiakin eta Arabakin danak batea itea. Baina guk aurretik inbiar dugu. Eta gero Espainian jarri biharkoa, baina aurreago eta beste lege baten babesien inbiarkoa. Azken finean danok egin biharko dugu, baina guk eskatzen genduna da zan beste modu batea itea gauzak. Ez zaudete beraz sistemaren aurka propio, baina bai sartzeko prozesuaren inguruan bai, ez da? Ezaten duzulako, agian ez duzuelako izan tarte handirik horretara moldatzeko. Bai, sistema azkenien ezarringoa, osea, hor ez daukau ezerritek. Baina, bai, aspaldi hasi ziren diputazioan esaten hori inbiarko genukeela, baina, esate deu, bai programa informatikuak, bai informatikuak beak eta makinak eta danak, lehen ez zauden prepatuta. Oain emateu pixkat egokitzen nahi diala egoerara. Baina, azken finean honek ekarriko iguna da, azkenien gastuak alde batetik, hilera aurrena programa ordaindu behar da, eta gero hilero dekota bat ordaindu behar da, eta gero, azken finean hastian 2-3 faktura dituenak, ez du oztopa hondirik eukiko. Baina eunian 100 ditugunak, arazoak sortzeia, arazoi konpondu beharkoia, eta orduan beste arazo bat dago denda kudeatzeko. Datorren astetik aurrera implementatuko da, esan dugun bezala, indarra sartuko da azaroaren batetik aurrera. Zer nolakoa espero duzu izango dela lehen aste hori? Alde batetik merkataritza orokorrean eta ostalaritzan bai uste dugu itxierak ekarriko ditula. Azken finean lehen neiko lanak indebilena eusteko dendaio beste arazo batekin batzuk erabakiko istia. Baditu kasuak, jubilazioatik hurbilegon o negozioa ez joala oso ondo, orduan, aitzegila arrazoi honekin erabakiko istia. Hoi bai, eta gero bestetik, betikoa, azken finean, hor daude Amazon eta hor daude enpresa hundileoik, hoik ez du etiket baik ezarri biharrik, eta gaina, jakintzazu nun daukaten egoitza fiskala. Han ez du zer gapatu biharrik. Bittor Lizarribar, dendartean elkarteko idazkaria. Eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik. Adi dugu gaian. Eskerrik asko zuei. Ondo azaldu du, Bittorre zenolako burua usteak ekarriko dituen Gipuzkoako merkatari txikientzat, ezta? Bai, hala da. Nire ama taberna dauko arrasaten, eta gaur izan ditu larri, ez dauko lako inongo laguntzarik, ez, eta beraz dakila ontxe ordenagailu berri bat erosi behar dau, ze ordenagailu zarra zuen tabernan, 2.000 euro kostau behar zaio, gero hori programa ordaindu bida, programaren kuota hilero bebai, eta gaztu gehiago, eta nik ez dut ulertzen, ez, berak esatu, gure etxe albuan badau McDonald's moduko bat, McDonald's edo Burger King badala, eta halako gastuak jasan ditzake, bere multinazional bat dalako eta bere fakturazioa ikaragarria izango dalako, eta berari ez diot eskatzen ez, eta herri txiki bateko taberna bat edo denda bati bai, ordea, nik ez dut ulertzen. Ez ezaguna, ez dutik bai, den helburua dela iruzur fiskala kontrolatzea, ez? Zergatik batzuei bai eta beste batzuei ez, jakin da multinazional handietatik datorrela iruzur hori gaion bat. Nik uste dut harrigarria dela, ez da, noraino okertzen diren politika publikoak oraingo administrazioen aldetik hau, nik uste dut Jaurlaritzak eta diputazioak. Diputazioak daukate indar handia honetan, da ardura handia, da erantzunkizun nagusia seguruen. Eta hemen arazoa dago gainera, horri lotuta ezartze sistema eta hasiera eta desberdina dira. Ordan Gipuzkoan hasiko dira orain, esan duen bezala, gero Araban, beranduago Bizkaian, eta horrela gabiltza gainera 3 diputazio kasu honetan eaen, ez da?
Claro, iruzur fiskalaren kontra egiteko neurria da, benetan okerreko bidetik hasi dira, hau da etxe bat eiatut ikastea. Oinarriak, iruzur fiskalaren oinarrian non daude, badakigu. Hemen gehien irabazten dutenek, ingeniaritza fiskala daukate beren esku, egundoko kudeak eta daukate, arazoak konpontzeko eta aldiz merkatari txikiak, zure ama edo eta hemen hitz egin duen Bitor, gainditu daude, eta berak esan du, askok esango du, itxi egingo dut, ze nik ezin dut, ezin nahi sartu burokrazia sistema honetan. Ni dauzkat adibide konkretoak kulturaren eremuan. Hemen merkataritza esaten dugu, autonomoak oroar, arazo larriak esango dituzte, badituzte gaur egun. Kulturaren eremuan, asko dira agente bakanak, kantari bat, idazle bat, ari dira horrela egiten, eta egundoko arazoa dituzte, niri laguna askok, ez batek, askok esan diate begira, nik nahiago dut, bertan bera utzi, hau edo bestea, bakarrik faktura txiki bat, ordaindu behar diaten diru, apurraren faktura egiteko eskatzen dizkidaten baldintzak drakonianoa dira. Osea, erotu egiten naiz eta beharko nuke norbait kontratatu hori egiteko bakarrik. Osea, burokrazia da gehiegizkoa gaur egun, eta orain komplikatu egiten zaio gainera teknologia hau erabiltzera behartu, eta gainera bitarteak erosi berak, ordaindukotak, nik eromena dela iruditzen zait, benetak erotu egin dira. Osea, burokrazia ailegatu da estremo batera, gauzak erraztu ordez, komplikatu. Ze ondorio dauka? Kulturan ere tamalez uste dute antzekoa, hau da sormena, murriztu egingo dute. Eta sortzaileak atzerak abotako dituzte, halako neurriekin, behar da iruzur fiskalaren kontra egin? Noski. Baina behar da simplifikatu eta erraztu jenteari. Eta behar da batez ere aberatze eta enpresa handiei horiei kobratu zerga. Eta hori ez da egiten, da orduan disparate bat. Benetan, iruditzen zait, bai helburuetan ona izan daitekeen zerbait, iruzur fiskalaren kontra egin, baina gero errealizazioan disparate ikaragarri bat iruditzen ari zait, eta hor daude adibideak, ezta? Manifestazioak, grebak, eta hori banan jenteak ezin duelako besterik egin. Baina hau disparate bat, eta ez da ondo atarako, nik uste dut. Eta hori ez da bidea. Jentea ezin da ito, batez ere jente txikia, jente haula ito, eta boteretsuak utzi nahi dutena egiten, ezta? Uste dut disparate bat dela. Langegarrea ere suposatuko duelako, ez? Hori tiket horiek guztiak digitalizatzea, jakitea nola egin behar den, denbora eramaten du horrek, ez da? Bai, eta erraztasunak eman behar dira, ez? Ni adibidez, onjala hilabete pare bat, egon nintzen prentsa aurreko baten diputazioan, ez? Eta Bizkaiko diputazioak erraztasunak eman behar ditu, enpresa audiovisual handiek, hemen rodajeak itxeko, ez? Bizkaia eta Bilbon, ez? Eta zegatxik ematen duzu, kanpoko hainbat enpresielako erreztasunak, hemen erreztasun fiskalak, gutxi ordaintzeko, ez dakize, kristonekoakin, eta gero hemen ikusten duzu, hemengo dendak, hemengo tabernak, nire amak esaten zuztan, eske, igual, urbotila bat saltzeko, tiketa jarri behar dut, dana enprima, eta, noski, txikiteroak badaz, ardagoaz, euro bat ordaitze dute ardauen dako. Eta hori bai, dana, erregistrau behar da. Kristoneko lana da, ez da berri. Eromena da, oso txartu egin da dago. Nik ez dakit hor dauden burokratek non daude, baina realitatean ez daude realitatean. Eta kalte egingo digute. Uste duzu dena den tartea egongo dela implementatu ondoren eta ikusita zenolako ondorioak ekarriko dituen hori aldatzeko? Bai, baina tartea behar dute beraiek hobetzeko eta errasteko. Jendeari errastu egin berzaio, ez komplikatu bizitza gainera medio gutxi daukan jendeari, ez da, ez, bidea oso okerra da. Burokrata hauek ikasi behar dute asko, errealitatea nola tratatu, ez, bulegoetan ez dute ikusten errealitatea hori da arazoa. Begira ze adibide, zehatzak konkretoak eta errealak ipini dituen maialenek, ez da, mesedez, disparate bat. Ikusiko dugu zertan gelditzen den tiket bai sistema hori eta zenolako ondorioak ekartzen dituen. Beste gai bat ere aipatu behar dugu gaurkoan, ezagutzen duzue ehun mugimendua, burujabetzaren aldeko taldea, burujabetza ekintzak egiten dituena, eta azkena, astelehenean aditzera eman zuten. Hori izen da, hainbat kide gasolinaz depositoa bete dutela gasolindegian, eta ordaindu gabe joan direla, ikusiko dugu.
esta tierra no me había dado más que hambre, miseria, injusticia y crímenes. Y del día a la mañana empiezo a robar. Qué placer robar a la patria aquella. Voy a tener mala conciencia de robar, sobre todo. Bueno, zer iruditzen zaizu, ekintza? Niri ondo. Bueno, a ber, mugimendu soziala gero eta ez dakit radikala denitza, baina gero eta, bueno, gehiago esnatzen ari dira, ez? Eta normala da, ez herritarrak asarra dela zelako. Gauzia da, ezin dela onartu bat gure diruarekin eta bai, naturarekin egiten ari diena, ez? Ikusten dugu, igual, Van Gogheko kuadro bati tomate apur bat botatzia, edo moneten beste bat, patata purea botatzia, eta kristoneko kritikak. Gentia ja, bueno, soro bihurtu da, zelakoak, ez da bizitza, eta gero, hemen ikusten dugu zer egiten ari diezen gure munduarekin, eta inorez da beste esaten, orduan, nire ondo iruditzen zaitu. Bueno, egun mugimenduak nire simpatia osoa du aspalditik, ez da egin dituzten ekintzak txalogarriak izan dira guztiak. Euskal Errepublikaren alde egin zuten, gero etorkinen alde muga pasatzean lagundu, eta hori ere ilegala izango zen, da orain gasolina hartzea ere ilegala izango da, ez dutelako ordaintzen, enpresa hondiek da monopolioak nahi duten prezioa. Hori da, guztiok ari gara euren agindupean jokatzen, gobernua barne, orduan, agintzen dute, nahi dute, beraiek markatzen dituzte prezioak, beraiek biltzen dira OPP-en eta esaten dute gasolina ze prezio eki behar duen. Eta guk euren agindutara ordaindu behar dugu, beraiek nahi dutena eta ari dira irabazten modu eskandalosoan. Orduan, oso logiko iruditzen zait, herri erreakzio bezala hemen simboliko izan da, autobik egin dute ikusi dugunez, eta zoro bezala entzuten zen, suposatzen dut, empleatu bat, deitu ertzantza, gazteleraz esaten, bueno, deitu ezala ertzantza, baina momentua helduko da hori modu masiboan egin beharko duguna. Egin beharko duguna, ze jenteak ezingo du, lapurreta sistematiko hori programatua, hau da, energia enpresa hondiek egiten duten lapurreta sistematiko horri aurre egin. Egin beharko zaio, talako ekintza beharko dira, beraz, nire txaloak eta apoio guztia daukate ehun mugimendu horretako partaideak. Eta beraiek eman duten, irakurri ditut, beraiek emandako esplikazioak, da esaten dute, agintariak eta enpresaria hauek ez dira ardiak, otsoa dira, benetan, hola da, otsoak dira. Espainiako gobernuak egiten ditu planta batzuk, esaten, bueno, kenduko ditugu zentimo batzuk hemen, zentimo batzuk bestean, kenduko ditugu geure diru publikoarekin. Eta enpresa nagusiei kentzen diete. Irabazi erraldoi astronomiko lapurreta sistematiko horret. Bueno, ipini dute Luzio Urtubiaren kasua, nik ezagutu nuen personalki, Parisen, han zeukan etxe bat eta behar zuen jende guztia babesten zuen, eta Euskaldunok ere babesten gintuen noski, behin da berriro, eta neon nintzen berarekin, eta kontatu zizkidanean, berak egindako gauzak hartzelera sartu zuten, baina negoziatu zuen zuzenean mundu mailako oligarkia batzukin, eta lortu zituen gauza asko, American Express, eta bar. Eta benetan, gauza, batalla hauek ezin dira banaka eman, baina batzutan persona bakan horiek bide berria zabaltzen dituzte. Da nik uste ehun mugimendu honek
hori egiten duela, une honetan ari da bide berria zabaltzen gero herritar askok jarraitu beharkio ditugun bideak. Ze nik uste insumizioa eta dalako jokabidea, desobedientzia zibila, nahi eta ez erabili beharko dugula, estatua handien eta enpresa oligarkiko multinazionalen abuso absolutuaren aurka. Nik uste beharko dugula, beraz, bide berriak zabaltzen ari dira eta txalotzen ditut. Behintzatasun arketarako bidea bezala baltzen duela, salatzen dutelako besteak beste horrelako ekintzekin, herritarrak eskuak lotuta ditugula, ez da, azken finean Espainiar gobernuak edo Frantziako gobernuak erabakitzen dituenen aurrean, ez, aipatu duzun bezala gasolinaren prezioaren muga bat jartzea, edo gasaren prezioaren muga bat jartzaren aurrean, dena dago eginda marko baten barruan, ez, sistema kapitalistaren barruan, lege batzuen barruan, beraz zein puntutaraino, ez, konformatu behar gara horrekin. Hori da, nire gustatzen zait, hemen era antolatu batean hau dana presentatu dutela, ez? Adibidez, Latinoamerikako hainbat mugimenduek era ez antolatu batean sakeoak egiten dituzte, herri mugimenduak dira, baina ez dira konformatzen alako mezuekin eta ez dute salatzen era publiko batean egiten dutena, ez? Eta horiek, igual, basakeria puntu batekin lotzen dira. Baina hemen era antolatu baten aurkeztu dute bere burua, dena mugimendu moduan esan dute, eta nik ondo ulertzen dute, ez? Eske, holako gauzak egitea ez zait txarto iruditzen, ez? Eske, behitxu zelan dauen energi krisia, elikagaia geroz eta gora, etxe bizitza bat erostia, hemen ezinezkoa da. Soldatak, badakitzu zelan da zen, orduan, zuk esan duzu moduan, zagatik noiz arte egon behar dugu eskuak lotuta. Bai, egun mugimendu honek, esan du lehen, ez da nire simpatia osoa du behintzat, eta motibo konkretuengatik, ez da bakarrik gaur hau egin dutela, atzo egin zutela beste hori, ez dira gauza puntualak, badute estrategia bat. Eta estrategia horren barruan, niretza printzipio oso garrantzitsua, oso berria gaurko panoraman, tamales, eta oso importantea nahi dute aldarrikatuta da. Esaten diren gauzak egin. Hau da, teoriatik praktikara. Hemen aipatzen da burujabetza, soberania, guazen burujabetza praktikan jartzen. Hori da egiten dutena. Zeren hemen lehendakariak eta politikariak eta ordezkariak askotan hitz egiten dute burujabetzaz. Non dago burujabetza hori? Iberdrolak eta Petronorrek eta Endesak erabakitzea, hori da burujabetza? Ez, hori da kontrakoa. Ordan burujabetza, egin dezagon, praktikan, geuk erabaki, hori batetik, ez da? Ordan, teoria eta bla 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 bakarrik ez, gero praktikara eraman. Niretzat hori erabakigarria da, batetik. Eta bestetik, hildo estrategiko bat ematen diote. Ez dira ekintza puntualak, egun behar da? Errepublika, Euskal Errepublika, hau da, estatu propia behar da. Zergatik, erabakia guk hartzeko gutxienez estatu bat behar dugu, gutxienez. Eta munduan estatuak daude, da seguruen Katalanen Errepublikak edo Euskaldunen Errepublikak gauzak oso bestela erabakiko ditu etorkizunean Espainiar estatuak edo koroa edo monarkia espainiarrak baino, ez da oso desberdin. Orda niri oso koherenteak iruditzen zaizkit horretan, bi printzipio. Teoriatik praktikara urratza eman, eta konprometitu, eta bigarren Euskal Errepublika hau da, estatu propio bat, oinarria da, benetan burujabetza izateko bestela da, bla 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 berriro, ez da. Orduan, nik uste oso importante dela. Mañalen, arrazoi guztia dauko, ez bara gara antolatzen, ez bara dugu alako gauzak egiten, zer espero dugu, zer izango da gure etorkizuna. Gazteen behintzat, gure gurasoak, gure aitora baino okerrago egotia. Eta hori ezin da onartu. Hori esaten dute, ondo aipatu duzu, filosofiri batek egunotan esaten zuen, lehenengo belaunaldia izango gara, hartu genuen mundua okerrago uzten duguna urrengo belaunaldientzat. Hori negargarria da. Da hori gure lotzarako da, espadugu erremediatzen orduan, lehen bailen ehun behar dugu benetan gure errepublika eta gure eta beste jokabide bat izan, arlo guztietan, geure printzipioak aplikatuz, ez bakarrik erabiliz propaganda egiteko,
aplikatuz benetako printzipioak, ez da. Eta, bueno, arazoa baditugu hori modu urgentean egiteko. Hau ez da bakarrik gasolina konfiskazio bat, ez da lapurreta, konfiskazio bat, hori baino gehiago da, ez da, bueno, aldaketari, klima aldaketari, munduaren egoerari, eta oroar giza printzipioei bestelako soluzio batzuk eman, ez. Ez orain kapitalismo basati Europarrak edo Amerikarrak ematen dutena, ez da. Hortxe, mugimenduak egindako ekintza hori, kontzientziak astintzeko balioko ote duen. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia, beste behin ezkerrik asko gurean izateagatik Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan.